Lehenengo bain kontestuzu labur badabe zure rugbyko ibilbidea. Bueno, hasi nintzen Eibarren, 13 urteaz, eta, han Eibarrubiko taldiaz 18 urte arte egon nintzen, eta handik paso nintzen Donibane Loitzunera. Han beste 2 urte terdi, eta gero amaitu nahen beste erdizia getxon, eta handik ordizire azkenengo 4 urtietan. Lesionan nintzen arte, eta gero erabaki naben arraunien hastia. Eta arraunien hasi zinen Zarauzko arraun taldeagaz, ezta? Hori da, Zarauzko batakin hasi nintzen, Luz Mari Zulaika IDF-ko irakasle bat ezagutzen naben, berak anima ustena azteko, arraunien, eta, bintzate jo nintzen, probau, gustau, eta, han aurten laugarrengo demoraldiz ja. Zelan lortu zen duen, zelan sortu jatzun abadinon ibilkeko aukera? Beti okin etorre sokatiako hori, pike hori, eta gue probetako bai, eta, ezagutzen nabesan, garaiko bikizek ezagutzen nabesan, eta, euren bitartez, ezagutzen, zelan itxo zu, eta, zelan entratu zu, eta egunen baten juteko eta probetako, eta, arazo barik, eta, torre nintzen, hartu estien bezu ezabalik, eta, ziztuan talde bide dago, eta, Eta aukeratu duzu zen, zure bizitzan partekatu duzu zen kiroldanetan sufrimendue, beti limitera egon biherra, esigintzen handiko kirolak. Esan eke, ajedreza ez dutela inoiz hartu kirol moruen, eta beti guztatu nintzen pixkate hori. Sufritzi eta gorputzi egur pixkate motie, eta ni bintzate hor guztora nabil, eta Gauza bada, telebistan ikusten duzuna sokateiran ganean, da beste bada probatzea, da ikustea zu zelan moldatzen zaren. Zelan moldatzen zara, zelan ikusten duzu zeure burua? Lehenengo bastietan, pasetan esan, sufri duten, baina batez be tekniko aldetik oso tekniko da. Posturalki, ukin bida kriston kontrola. Ezen duen uste? Banek izen, asko zala, baina fizikamente izinlik portento bat, ze sokan enbizuz eskuek, enbizu gerriku ondo sartu, hankekin tiretu, eskuekin barik, eta zaila da, gatsa da, kanpotik dana errez ikusten da, arraun ebe errez ikusten da kanpotik, tabernatik oso dana errez ikusten da. Baina barruen sartzen zaien nien, ikustu oso, zeu gaitxi die munduko txapeldunek eta igertzen da. Baina, izan ez gero, abainon jarraitzeko asmori pai, datozen urteetan? Bai, ni bintzate, gustora nabil, zelan entrenetan dan, zelan konbentietan dan, ez da oso exigentie denboraldiz ez da luzie, eta emoten da deuz denborie, daneak emoten dutzu denborie. Eta taldie oso giro politxe dago, eta jarretzeko asmuaz. Eta asteburu honetan bertan, 640 kilora arteko txapelketa duzue, parte harteko duzu taldeen batean, abadinok talde bat baino gehiago, aurkeztuko ditugu, behar bada? Lehenengo urtie da, neure lehenengo urtie eta bigarren taldiaz parte hartzen mod, primera, baina nire helburu da pixkanaka sartzen jutie, eta egunetik egunera, nik egirtzen dugaz, nire sensazioak sokan, eta niretako hori irabazti da. Eskerrik asko da, suerte, Igor. Eskerrik asko.